Magari batean, Arrasaten feria egiten omen zen, eta ferira, bajesten zean, baserritatik, alde guztietatik, jende bai saltzea, bai erostea, talako. Eta nun eta gizon bat ferira joan zen. Eta han posto batean ikusi ditu, beak ezagutzen ez zituen alako produktu batzuk edo, kalabazak edo kuilak, beste lekuetan, esaten zaian bezala. Eta harrituta zer izango tezen hori, zer izango tezen, eta batena saltzailearen gana, eta galdetu, eta hau, hemen gauza hauek zer dira? Eta saltzaileak hauek mandoen arrautzak dira. Ta, mandoen arrautzak? Nondik uste duzu ba, ateatzen dira arrautzak eta ui, manduak eta bat eraman gut. Baserreako ondetorriko zait eta mando bat, eta zu jarrian, geho lasto artean sartu, berotzeko, eta handikan, alako batean, mando kumia, ateako da. Primeran, ordentzen dio, hartzen du, kalabaza, eta besarpian sartu, eta abiatzen da baserrirantz. Eta aurreko gunetan, eurilagin, eta alako bat, eta aldatz gora zikoala, den aldatza lokatzakin, eta bustila, eta igotzen naizela nahiko pendiente bazen, eta irristatu, eta tra, kalabaza, goitik bera, randaran, tan, lehortzea, eta gizona, mi kauen lalei, ara kalabaza, eta jontzait, eta mandoku mia barruan, eta bueno, alako bat, lasterka biatzen da, eta nik uste kalabaza, tan, eta sasi batzut errozen, tlausta! Eta han, zeuen herri bate, hori ikusi zuen, han susto hartu galanta eta belarriak tente, ta, ospe egiten du, eta nun ikusten den gizona, ara, alde egiten, eta ara, handi joan ere, manduko mia, eta, torri, txau, torri, eta alde intzuen, eta azkenean manduko mia gabe, gelditu zen. Beraz, kalabaza edo kuila erostera zoaztenean, ondo heldu, eta ea aldatz gora ies egiten zaizuen eta mandoko migabe gelditzen zareten.